Bideko segurtasuna sustatzeko kanpainaren barruan seinaleztapen horizontala landuko du orain Tolosako udalak. Horretarako, mugikortasun saila eta udaltzaingoa elkarlanean aritu dira lehentasunak zehazten. Hala nola, aparkalekuak, oinezkoen igarobideak, bidegorriak edota zirkulazioen orantzak. Margoketa ardatz nagusietan hasiko da, Larramendi, Rondilla, Nafarroa etorbidean eta abar. Margoketa kanpaina hau 2010ko abenduan Gorriti plazan hasi zenaren jarraipena da. Bertan, aldezaharreko ibilgailuen irteera hobetu eta erregulatu zen. Bestalde, abenduan Pedro de Tolosa kalean 5 aparkaleku kendu ziren eta trafikorako bigarren erril bat zabaldu zen. Horrela, kale honen bukaeran sortzen ziren erretentzioak saihesten dira. Ekintza honekin batera, Alliri kalean 6 aparkaleku kendu ziren eta beste errei bat zabaldu. Aurreko kasuan bezala, trafiko arazoak konpondu ziren berehala. Herri osoan, ibilgailuen gehienezko abiadura 30 km/h izateko lanean ari da orain Tolosa. Horrela, trafikoa lasaia eta baketsuago izango da, oinezkoei eta txirrendulariei lehentasuna emanez. Tolosak mugikortasun jasangarria bultzatzeko 2 plan osatu ditu. Herriko mugikortasunak izan dituen aldaketak aintzat hartuta, erakusketa ibiltaria egitea aurreikusi da. Hau, herriko auzo guztietara iritsiko da, eta horrela, azken urteetako Tolosaren bilakaera ezagutu ahal izango dute herritar guztiek.